Guretzako oso interesgarria da. Badaramagu denbora bat gai honen inguruan, eskaera egin ez egon, itxoiten eginen eta iritsi datugu ilusio handiekin hartzen dugu prozesu hau. Eta zuek eskatu zenuten perko berritzea edo nola? Eskatu ez, baina bagenekin martxan zegoela eta... Bai, hori ez dut esan, baina zalantzari perkoa behazten berritzea, baina baita ere gertatu da tarte horretan ostalari taldeak planteamendua zuela ikerketaren bat egitea, ostalaritzaren ikuspuntu batetik, nola dinamizatu eta bat. Eta orduan hori gertatu zenean adostu genuen, perkoaren bitartez egingo genuela hori. Eta ostalari ez dut entzete, olako pixkat aparte, gehiago behatzen dute merkataritzaren da izoi baino edo dira? Ez, orain sartu da, oain arte ez geunden elkartutak errenteriako ostalariak. Eta orain sortu dugu elkartea eta orduan merkatariekin batea oazanen bila ez. Hau, herri guziantzat hona da, gutzako merkatarientzat eta herrientzat. Herrenko alde barruan, ostalalitza daukate bere zezioa segon nuke. Independiente zate egin esan, iten jugun gauzak, merkatarientzako eta ostalarientzako ikura egitute gauzak zeharo desberdinak dira. Orduan beraiek independiente dira, haiek batetik beraiek antolatu dute bere gauza, bere kontzertu, eta gure haiekatik antolatzen dugu guria. Denak elkartuak gaude herrenko alde barruan. Ikusten hor dagoena da, badagoela txapel bat, eta da gure herrian gauzak ondo badoaz, gure herrian denek bizituko dituzte horren onurak, esan bai komertziantek edo bai ostalariak. Orain, beste gauza da, bai komertziantek egin ditzazketen politika, bai ostalariak egin ditzazketen politikak ez dutela zertan berdinak izan beharrik, beharrak segurazki ez berdinak direla, baina klabea da, horregatik pixka perkoaren gai hau, txapel baten baitan egitea dinamika hori. Bata besteari laguntzen diolako. Ostalaria etzak ondo funtzionatzen badu, komertziari laguntzen dio, eta komertziak ondo funtzionatzen badu, ostalaritzari laguntzen dio. Orduan nik uste dinamika desberdina dira, baina dinamika horiek txapel baten baitan egotea komenigarria.